Gaur bertan, espetxean sartzeko jakinarazpena jaso dute. Hau guztia, orain dela bi urte eta zenbait hilabete hasi zen, Irantzoi Aldeberrekin eta Aitor Martinezekin batera atxilotu zituztenean. 2012ko martxoko greba orokorrean gertatutako istilu batzuetan parte hartu izana leporatzen zieten. Egun hartan, greba erabatekoa izan zen Euskal Herrian, eta milaka pertsonak kaleak bete zituzten Madrilek azkenean inposatu zigun lan erreformaren kontra. Bi urte eta erdi greba batean margoketa batzuk egiteagatik. Urte bete eta erdi margoketagatik eta beste urte bat aurpegia estalita eramateagatik. Beste batzuek egunero lapurtzen digute, gure baliabideak suntzitzen dituzte, etxeak kentzen digute, eskubideak murrizten dizkigute, erreprimitzen gaituzte, diskriminatzen gaituzte, esplotatzen gaituzte, gutaz barre egiten dute. Baina aurpegia estali gabe agertzen dira komunikabideetan, begirune handiz eta hori guztiekin tratatzen dituzte. Eta jakina, ez dute kartzela zapaldu ere egiten, deliturik handienak haiek egin arren. Urtsietatei ordea espetxan sartuko dituzte, bi gazte arriskutsu direlako. Arriskutsuak dira ez dutelako onartzen inposatu diguten sistema hau. Deztuko greba asanbladan lan egiten zuten biek. Maila guztietan gero eta gehiago prekarizatzen gaituen eredu sozioekonomiko basati hau aldatu nahi dutelako. Bukatzeko, eskerrak eman dizkizuegu zuen babesa, eman diguzuen guztioi, grebalariekiko elkartasuna erakutsi duzuen guztioi, eta kanpaina lagundu diguzuen eragile sozial, kultur talde, konpartza, auzo elkarte, sindikatu eta alderdi politiko guztioi. Irailaren 22tik aurrera, urtsik eta teiek 10 eguneko epea izango dute espetxean sartzeko. Epea urriaren 2an bukatzen da. Egun horretan bertan, elkarteratzea egingo dugu Albia lorategietan, epaitegiko eskaileretan, goizeko 11etan. Eta parte hartzeko eskatzen dizuegu guztioi. Eta nola ez, eredu sozioekonomikoa bereizteko borrokan jarraitzen deia luzatzen dizuegu. Urtsi eta teie aske, grebalariak aske!